Eta Euskal Herri justua hitz egiten dugunean, lehen Mikelek aipatu duen kontu bat ere, zero korrupzio herri honetan, zero korrupzio dago Euskal Herria Bildun, zero korrupzio izango da Euskal Herria Bilduk herri hau gobernatzen duenean. Izan zazue argi, nire konpromisoa da. Eta zero violentzia matxista, zero violentzia matxista. Eta zero violentzia matxistarako herri hau bestera batera eraiki behar dugu. Horregatik egun hauetan sarritan esaten dari naiz, hemen dagoela nire ezkerreko eskua, ezkerretik, soberautzatik, feminismotik, eta jendea herrian jarriz, gure politiken erdigunean jarriz, herri hau eraikitzeko. Horrela amaituko dugu, horrela ere amaituko dugulako violentzia matxistarekin. Azkenik eta bukatzeko amargei bat, 11. 11, askotan esaten dut, 11 lan egiteko prest gaudelako, baina 11garrena ezinbestekoa zaigulako. Herri honek bere buruaz erabakitzeko eskubidea behar du, herri honek bere burua gobernatu behar du, herri honek aurrean aipatu ditudan horiek guztiak egin ahal izateko bere buruaz gobernatu behar duelako. Jendea zaintzeko, geure buruaz gobernatzeko eskubidea izan behar dugulako. Beraz, Euskal Herria Bilduk bermatzen dizue erabakitzeko eskubidearen alde lan egingo duela etengabe. Gurea Euskal Errepublika independentea delako. Hauek gure konpromisoak, hauek nire konpromisoak eta gure lantaldearenak, zuenak egitea nahi dudan konpromisoak guztion artean egingo dugulako hau. Guztion artean egitea baino beste aukerarik ez dagoelako. Izan ere gauza badat zer egin nahi dugun eta bestea da nola egingo dugun. Eta nola egingo dugun ere erakusten ari gara gobernatzen ari garen udaletan edo erakutsi genuen Gipuzkoan agintean egon ginean. Ez da agintean egoteagatik guk gobernatu nahi dugu jendearekin eta jendearentzat hasieran esan dizuedan bezala. Eta eregileekin eta akordioak erdietsiz eta akordioak lortuz eta elkarrizketaren bitartez horrela gobernatu nahi dugu. Beraz, nire konpromisoa hori ere bada. Ni lehendakaria baldin banaiz, herri hau bestera batera gobernatuko dut. Zuekin batera gobernatuko dut. Zuek ondoan izan da gobernatuko dut. Eta talde hau guztia nire atzean dagola eta eskutik oldo ebatuta gobernatuko dut. Ez daukat zalantzarik. Herritarrentzat ari garelako, baina zuek ezinbestekoak zaretelako hau guztia egiteko. Ezinbestekoak zareten bezala gure balore hauek guztiak plaza honetatik kanpora emateko. Gure balore hauekin jende askok bat egiten du. Orain gure erronka da, uztailaren 12an, horiek guztiak Euskal Herria Bilduren talde handionetara batzea. Gauza bat esan nahi dizuet, sinetsi gure momentua dela. Asko dugu irabazteko, asko dugu irabazteko, Besteak beste, gurea askatasuna dela sinetsi, askatasuna ere irabazteko daukagulako. Gure Euskal Herria askatuta.